bideo aurkezpenaren difusioa eta aurkeztu dituzun diapositibenak ez dute zertan berdina izan behar. Izan ere, diapositibek beraiek bakarrik agian kontestutik kanpo ez dute informazio osorik emango zure hitzen ekarpenak falta badute. Horregatik, inprimatu edo jendeari bidali behar izan ezkero, bi gomendio. Diapositiba bidezko aurkezpena bidali bai, baina testu uharren atalean funtsezko edukia idatziz. Eta horrekin nahikoa ez bada, aukerarik egokiena aurkezpenean landutako edukiak biltzen dituen testu dokumentu bat bidaltzea izango da. Bertan, diapositibak irudi bezala txertatuz. Informazio gehiago, infografia honetan.